Txal, Leon txiki, zemoz gaur eskola? Kaixo eta, oso ondo, gauza asko inditeu. Eta nire bokadilloa. Sukaldean daukazu. Hartu sagar bate bai. Eta, zein dezue gaur eskola? Errespetua da zitzik neu. Errespetua? Eta, ze esan dezue ba? Errespetua buruz? Jarrizkigue bideo batzuk, eta bat goatzeten duzala, bineska zeuden kaletikan musukatzen da, jendeak raro behidatze zien. Eta Simunek esan dezakitzeatikan, beak aizpaga dakala, eta neska laguna dakana, eta kaletikan doa zenen raro behidatzeie. Eta zeon beste bideo bat, euripila bat itezuna, eta beltz bat zeon aterpen, eta bakizu ze. Zer? Jendeak nahiago zuen euritan jun, beltzaranan ondon jarri beharren. Baina ez dut ulertzen zeba. Eta zer da ulertzeztezuna? Jo, zeatik handagaten olako jarrera. Ze importa olako dian, edo ze gusta dezaien. Bihotza zoritxarrez, jende askok ez du ditu gauzak ikusten, zuk ikustetuzun bezala. Lehen kontu iretzitzaien kasu ikiten. Guain berriz, zuek gaurrin dezuen bezala, gauzak aldatzen ari geha. Gorroto pixkat, beida aita da. Kaixo Joseba, zemuz? Imanol, entzun, Xabier hospitala eraman doe. Ze esatezu, ze pasaba? Xabierri paliza bat eman die, kepak intzeolako. Emate honeska gertu den bila batea eta kuadria bat juntza jatzetik. Ez dakit ondo ze pasaudan, guain hospitala bidean hau etorri.